Elgetara, etorri gara, bai bai, ongi entzun duzue, elgetara. Antza, hemen Wikipedia txit gorenak horrelaxe esaten dutela, elgeta, nik inoiz ez dut entzun. Baina, zu, elgeta, esaten omen da, ba, gora, elgeta. Aizu, barkatu gauzatxo bat, hemen nola esaten duzue, elgeta edo elgetara? Elgetara, ez da? Bale, bueno, ja, zalantza genukan, Wikipedian jartzen du, elgeta. Hori da, elgetara, ez da, oso ondo eskerrik asko, bai, agur! Ba horixe, esan bezala, elgetara etorri gara gaurkoan, herrien arteko trivial pikearekin aurrera egiteko. Elgetak duen kokalekoa debagoienen ikusita, hortxe leku gorenean dago, gure rankinean ere leku gorena postu altua lortzeko gai izangote dira? Ez gai izan. Zakit ez nabilen pixka bat mareatzen, eh? Hemen elgeta altu dago eta ez nago pixka bat zuri jartzen edo. Zakit da oxigeno falta edo. Elgetarrako dituta ongo dira baina. Bai, guazen! Hemen badaukagun lagun bat herrien arteko trivial pikea martxan jartzeko. Kaixo, zer moduz? Ondo. Ondo? Hemen txe, elgetako alturan ez ara mareatu zu? Ez. Ez, oituta, ez da, nik pixka bat mareatu ginez, hemen arnaz arten abil. Baina herrien arteko trivial pikea hasi behar dugu. Elgeta ongi moldatuko da? Ni uste dut baietz. Uste duzu baietz. Beti bezala, zuk izango duzu oraingoan, gaurkoan ardura hemen elgetan. Hiru kolorez berdinetako eskutitzak ditugu hemen, sobrea ditugu. Zuk bat hautatu beharko duzu. Horietako bakoitzean, 10 galdera duzkagu, elgetaren bueltakoak. Batzuk dira zailagoak, beste batzuk dira errezagoak. Zuk elgetarentzako zein galdera nahi dituzu, zailak ala errezak? Errezak, noski. Ba, ber, errez jartzen diezun, eh? Zein kolorea hautatzen duzu? Ba, morea. Morea. Gehiengoak hauxe hautatzen du, eh? Ikusiko dugu ba, sobre eskutitzonen barruan dauden galderak asmatzeko gai diren elgetarrak. 10-etik 10 bai daude, zenbat uste duzu asmatuko dituztela? Bueno, 10-ak uste dut nik. 10-ak? Bai. Bergararrek baino gehiago asmatuko dute? Ni uste dut baietz. Mokolo hauek, pixka bat horrela, doktore jantzita, baina gero buru bastakin hola dukatzen, eh? Bueno, bueno. Ondo, ondo. Ba, eskerrik asko, ikusiko dugu asmatzen duten edo, ez? Barkatu, hemen jentea bilatzeko, non eskutatzen da jentea algetan? Bueno, ba, tabernan, bueno, asko ez da egoten kalian, txehotxa dago, baina, bueno, tabernetan, gehienetan. Agian tabernan batera ero bestera zartu beharko dugu, gaurkoan galderak erantzuteko, baina indartxu gatoz eta lortuko dugu. Eskerrik asko, gero arte, agur! Guazen! Galdera bat ingutut, elgetak irabazi daixen herrixen arteko trivialian. Hemen debagoienien itxen gabitz, herri bako txin 10 galdera. Aber, zeinerak isen, herrixan inguruen gehixau. Elgetan asmatuko itxezu edanak? Da, zer, trivialez? Bai. Ez dakat idea dipe. Baina nik galdetuko dut, elgetan inguruen galdera bat. Zenbat hausune esango zauke daukela elgetak herrixaz gain? Ba, ez dakit idea dipe. Zenbaki bat esatia da? Eh? Zenbaki bat esatia da? Ba, bost. Bost esango zauke, mobilien bekonsulta eusik eguro gozu, eh? Bai, bai, bai. Wikipedian. Bai, Wikipedian. Wikipedian eta nadaki. Zuk esaten duzu bost. Bai, bai, bost, bai. Nik aukeri amunezkero aldaketako zenbakisa aldatuko zauke, ala ez? Bai. Ta zein jarri? Pista bat ematen badin badia, zu? Ba, pista bat emango dutut. Bost baino gehiago dia. Bost baino gutxeago? Gehiago eta 10 baino gutxeago. Horia, larriko laguntza ete dan, eh? Ba, 12.
Amabi, oso ondo, apuntatuta, ikusiko dugu ba, asmatu duzun edo ez, asmatuz gero, elgetaren aldeko puntua. Eskerrik asko. Vale, ba. Bai, gero arte, agur. Torri, zen. Hona izan galtu ditut. Abai. Barkatu, galdera txo bat egingutut. Samur, samurra. Galdera bat emungutut eta lau aukera eta zuk esan biztezu zuretako zein dan azertauena. Horixe bakarrik, bale? Tite ingu. Norrez da, Elgeta Rospetsua. Lorenzo Eskazibar, Ainhoa Agirre Azaldegi, Félix Arantzabal edo Juan Luis Elkoro. Zein izango zauke, hortik ez dala Elgeta Rospetsua. Agaz, itxu esan duzuz? Barri esango dut. Lorenzo Eskazibar, Ainhoa Agirre Azaldegi, Félix Arantzabal edo Juan Luis Elkoro. Félix Arantzabal, zein da. Hori Félix Arantzabal, Félix Arantzabal. Hori Elgeta Rospetsua dela, ez da? Ez da. Ez da. Horixe, azmatzen bali mozu, Elgetaren alde punto bat irabazi duzu. Eta bestela galdu, Félix Arantzabal, ez da, tuzetzenik. Horixe markauku, aber bat asmatu duzun. Horixe esango zauke zeuk. Baila. Elgetak irabaziko dago, amar galdeetatik zenbat asmatuko dago hemen Elgetan? Geixenak. Geixenak, argixak zaielako hemen, ez da? Hombre, bizixak, eskerrik asko! Agur! Asmatu gote du. Katu, galderatxo bat ingo dutzut, bale? Samur, samurra! Ba, bakarri, samur, samurra. Bakarri galdetuko dutzut, aber, Elgetako jaixak zela daukien izena. Bakitzu? Ez, ez. Bale, ba, eskerrik asko. Agian ez du jakingo erantzuna, eta ez du Elgetan aldeko punturik galtzean nahi izan. Barkatu, galderatxo bat egingo dutzut, bale? Samur, samurra, bat bakarrik. Galdetuko dutzut bakarrik, aber, Elgetako jaixak zelan daukien izena? Samurra da, galderia? Bai. Elgetarren alde gainera puntua irabaziko zu asmatuz gero. Errixen arteko trivialian, asmatuko duzu. Zer izan dauzisa. Ikusiko ba, asmatu duzu nero ez, eskerrik asko. Asmatu dute du, zuek egin, zuen apustua. Nola dute Elgetako jai nagusiek izena? Tribiali egiten dugu izatea. Errien artean hemen dira horienean. Noski, bai, ez irabaziko duela. Herri bakoitzean amar galdera eta ia herri horretan amarretik zenbat asmatzen dituzen. Amarretik amar Elgetan? Hori ez da, bai, bai, gutxienez. Bueno, hemen txezuretzako galdera, zenbat metro ditu Intxortan mendiak, eta lau aukera mango izkizut. Ia zure ustez zein den zuzena. 637 metro, 705 metro, 810 metro, edo 685 metro. Lehenengoa, 705. 705, seguru? Bai, izan nuke. Aukera mango banizu aldatzeko, aldatuko zenuke? Ez, aldatuko. Ez, oso ondo, apuntatu dugu, ia basmatu duzun eta Elgetaren alde puntua irabazi. Eskerrik asko, gero arte, agur! Ikusi duzu ezuek Elgetan norbait. Hemen gaude, triviala egiteko horien arteko pikean, baina ez da gabil inorre kalean, agian timbreren bat jo beharko dut eta ia galdera erantzuten didaten. Bueno, a ber, norbait ikusten dudan kalean zuek, ikusten baldin baduzue, abisatu, eh? Barkatu, galderatxo bat egingo dutzut, bale? Samur, samurra. Samur, samurra bakarri da, eh? Bai, samurra da. Samur, samurra. Bai, baina nik emongo dutena bakarrik esango dut hitz bat, torri ona, a ber, autobusa da torrenero, bale? Samur, samurra. Elgetan hemen 10 galdera itzen gabitz bertan herritxarrei, a ber, Elgetan inguruen eta ba hemengo euskerien inguruen da zenbak ixien. Da nekin gutzu galdera bat. A ber, badakitzun zer esan gure dauen garmindu hitzak. Zer esango zauke? Ba, ez dakit nik, zehose, garbizan araberan zehozer. Laguntatxo bat emango dutzut, eh? Gu, pertsona hona gara, zintzuak eta laguntatxo bat. Janarixakin zer ikusi xadauko, garmindu, ze izango da? Ideipes, ideipes. Laguntzak emon dabe, ideipes. Janarixa, hau garmindu egin ja, zer izelike? Ondatu inda. Ondatu pasau edo, bueno, ez dakit. Bai, batzutan hor lapikuan aukitzen du eta hor Katalunia aldien sokarrat eta esaten daue. Zer izango da hori, garmindu? Ez. Ondatu esan duzu, ez da? Bueno, bai. Horretxen aldeko apustuen gu orduan? Azmatuz gero, Elgetarren alde, punto bat irabaziko zu, eh? Ba, baina ni Elgetako izen ez. Baina hemen bizi. Ez. Eta bakalien arrapau. Hemen Elgetarren nuntaz bakalien, gu turgat, inorrez tau. Ez, baina Elgetarrak arrapau esein, eh? Arrapau, eh? Ez, arrapau, eh? Gu fango gara eta galdeatxo bat eitzeko presa zen, baina ez du inorrik usten kalien, timbren bajo bikoa, baten bat urtzen dut. Bueno, nik aldapaz berakun bihotoin etxera puteko. Baten bat ikusten bozu, bialdu gebre gana. Eskerrik asko, agur!
Adi, eta orain bizi-bizi galdera. Galdetuko zuet, a ber, zenbat erreka pasetan dien elgetatik. Zenbat esango zauen. Hori xerantzutie bakarri da, samur-samurra da, eh? Zenbat? Lau, bo, sortzi... Lau. Lau. Ikusiku ba, azertu duzun ala ez. Enpastu hitzak zer zango zauke? Zanai dauela, enpastu, bai, euskal kixan da, enpastu, hemen debagoieneko hitzan, zanaiak eta ikasten gabitz, jolasian ibilitza. Enpastu zer zango zauke zuretzako dala? Ze torpe jatzu burura? Mobila dukutu eskuan, konsultan bat behin zeikea, igual esango zu mobilak erantzuna, eh? Komodinan aukeria mundotzen nik gure balimazu. Begiratu aldot? Begiratu. Ia sortia dukutzen da, bilatzen duzun enpastu zer esan gure dauen. A ver, enpastu. Ba, eski ideiaik beze. Zamurra da, eh? Karo, nik igual erantzuna bakitxetelako, eh? Baina... Osta zerra gertzen. Osta zerra gertzen? Gure euskal kixa, Google-en eta Wikipedia-en ez da gertzen. Zer esango zeuke, zuk entzun dola bote prontuan. Esaldi baten jarriko dugu. Agian nola errezau, ulertuko duzu, ez? Bai. Enpastu gelditu dira. Torzegaten panauta, baina... Ez. Beste esaldi bat egingo dizut, eh? Bai. Bion artean norbaitek zerbait ordaindu du, eta nik ordaindu dut, eta zuzatoz niri dirua ematera, eta nik esango dizut, ez? Lasai, lasai, enpastu gelditu gara. Ah, bai... Kanpaiak ere hasi dira ospatzen, badakizula erantzuna. A ber, minkakun da nokazu, zer da zer da? Ai, ama! Nik ordaindu du zerbait, zuk zatoz nire ordaintzera, eta nik zaintzut, ez lasai, lasai, enpastu. Ez jatet horri behar. Pa, par, parra... Ia, esaten ari nahi zelantzena. Hori da, esan esantzuk? Ez parra galditzu da. Hori da, hori da, mingain punta zeneukan, eta hor txegaiti lagundu izut, zenekielako erantzuna. Ikusiko dugu asmatu duzun edo ez, ez? Nik esan dizut hori dela, baina agian ez duzu asmatu eta beste bide bat eti doa. Ikusentzuleak ere, hor txe burua martxan, ia asmatu duzuen edo ez. Eskerrik asko. Zuei. Bai, agur. Badakit, aste honetan ere, nerekin azarretuko zaretela. Ia erantzuna eman dio dalako gurekin lehian ibili den azken honi. Enpastu zer den galdetu. Eta lagundu egin behar izan diotzu, legetara etorri eta kri-kri, kri-kri entzuten dalde guztietan beraz. Bat egon eta pena ematen dit, animatu galdera erantzutera eta ez asmatzeak. Ez azarretu nerekin, bale? Mesedez! Elgetan alde, gu debago jenetik, goienakoa gara. Elgetan alde. Elgetan alde, asmatuz gero gainea, punto bat, eh? Gurako zuba elgetak irabaztia, hause, errixen hartien gabitzen itxen lehiaketia. Zer lehiaketa da, da? Ez, eitzen du herrixen arteko trivia lehiaketa. Hamar galdera eitzen du herri bakoitzean, eta bertan eta zenak asmatu txeitzue, edo ez. Eta hamarretik zenbat azertau, hor rankin eitzen gabiz. Elgetan zazpi, sortzi bestia. Eta ni zuri galdea bakarrik ingutzu. Ni askotan egon ez. Badakitzu zein dan Bergarako alkatea, hori xera zuretzako galdera. Jakin guztopa. Nor da, asmatuz gero, zen, eta Artola izena? Bueno, ez dakit, bai Artola dana bai. Pista bat emango izut, G letrarekin azten da izena. Ez dakit. Artola bota izen bat, mutil izen bat, izena eta bizena behar dugu. Bueno, ez noia, eh? Artola, zer gehiago? Mikel, Jon, Iñaki, zer izango da? Artola, badak izan egon dugu. Gorka, Mikel, Jon, Gorka Artola, oso ondo, apuntatu dugu erantzuna. Ia asmatu duzun da, elketarren alde, punto irabazi. Tiri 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 tiri. Elgetan alde, bakarrik galdetuko dutzut, Elgeta, Donostiatik, Gasteizetik edo Bilbotik, nundi dau gertu hau, zein hiriburu dau Elgetatik gertu hau? Gasteiz. Gasteiz dau gertu, seguro? Nire ustez. Asmatuz gero, Elgetan alde, punto bat irabaziko zu, eh? Nire ustez, Gasteiz. Gasteiz, apunto du erantzune, ikusiko asmatu duzu nire ez, Elgetarrak argixea die? Bai, bai, bai. Bai, bai, basaie, basaie, asko dakitzu zuen. Bueno, nien ez erretarra, nien bizitxarren ez, eh? Ah, bueno, baina hemen bizi? Bai. Hemen bizi, orduen, jakin bakitzu. Ikustiko armatu duzun ero ez. Elgetarrak rankinean, batetik amarrera, ze postutan gehatuko die? Zortzi. Zortzi garren nien? Altu bota duzu, eh? Bergara baino gorau. Bai, bergaino gora, gaz. Hombre, gora, bron, bai, baina, gero jakin ibia galeak antzuten, ondo, ondo, eskerrik asko. Agur. Kalean gora eta bera gabil, eta dia zan,
bertanko herritarren aurpegiak ez zaizkit ezagunak egiten. Nik ulertzen dut, ba, bertako ikasleak mokolo artera jaitsi behar izatea, ez daukatelako beste erremediorik. Baina, asteburutan, non aterako dira kalera elgetarrak zeskoriatzen ez ditut ikusten. Aretsa horretan ere ez ditut ikusten, ondati aldean ere ez. Agian, Eibarrera joango dira. Ez dakit da. Aiama, hau da pixka bat Alice in Wonderland, ez? Agian Tim Burtonek eta pelikula egin zuten ere hemen elgetan hartu zuten inspirazioa dekontakturako. Agian Alicia ikusiko dugu hemen, eh? Ni behintzat ez nahi nero hori inungo zuloan, hemen debago ginean guztora nagota, eh? Aretsa honetako lorontziak baino eleganteagoak eta dotoreagoak dira hauek, eh? Hemen bai ikusten da kalitatea. Lasai, ez dizuet eta zuei argazkirik atera. Hori bai, Elgetako kaleetan barrena argazki bat atera dut, eta oraingoan farmaziara botikara sartuko gara, ia bertakoek badakiten Elgetako zein eraikin den. Asmatuz gero, Elgetaren alde puntu bat irabaziko dute. Asmatuko ote dute, zuek ere burua martxan, hemen doa eta gaurko lehiaketako galderetako argazkia. Hemen txe, farmaziara sartu gara, kalean ez dabil jente asko, Elgetarra nun sartzen dira. Agiak ikonan, aztelena da. Aztelena da, dut. Zuretako galderatxo bat daukagu, beti egiten dugu gure trivia lehiaketan herri bakoitzan argazki bat erakusten dugu, eta asmatu behar duzue herri horretako zein eraikin den. Hemen daukagu gaurko aste honetakoa, Elgetako eraikin bada, ondo begiratu zer uste duzu dela? Ondo pentsatu, eh? Ez dakidan. Elisa... Hemen, albokoari lagundu diezaiok ez zuzko gotatzeko. Aber, zuri erakutsiko dizut, Amaia, torri hona. Lasai, lasai, ez jarri urduri, lasai. Amaia, zer zango zenuke dela? Bani zelantza da, eskat. Ez dakit da, udaletxeko alde hori edo... Igual Elisa da, ez dakit. Elisa edo udaletxea zaudet, ez da, bi horietako baten. Laguntza bat emango dizuet, bi horietako bat eta. Baina, zuek egin behar duzu apustu eta bietako bat aukeratu. Elisa. Elisa. Elisaren aldeko apustu egiten duzue? Bai. Oso ondo. Ba, ikusiko dugu asmatu duzuen edo ez, eh? Asmatuz gero, Elgetaren alde puntu bat. Amarretik zenbat asmatuko dituzte Elgetan? Zenbat galdera? Amar. Amar. Argi-argi ari delako hemen Elgetan, ez da? Ikusiko dugu bat, rankineko bergararrak mokoloak baino gehiago asmatuko dute? Ez, a ber, ez dakit. Bai, nik uste da bai. Hombre, gora Elgeta, eta! Hori da! Oso ondo, bueno, azkarrik asko! Agur! Elgetarrek ere eman diote zori zautatutako hamar galderetako bakoitzari erantzuna. Zuek, pantailaz bestalde zaudetenak, ere bai ez da, noski, gurekin jolasean aritzen zaretelako, une oro, bai iritsi da gaurkoan hamar galdera horien erantzunak zeintzu diren, jakiteko ordua, ona hemen! Ikusten duzue, goi-goian nagoni, baina ez dakit gaurkoan Elgetak asmatutako galderekin rankineko lehenengo postuan egotea lortu duen. Zer uste duzue, badakit argiak zaretela eta egin dituzuela zuen matematika eta kalkuluak eta batzuk, jakingo duzuela jada Aretxabaleta lehenengo postutik kentzea lortu duen edo ez. Baina besteok, oraindik ez dituzuenak kalkuluak egin, lasai, oraintxe ikusiko dugu eta Debagoieneko herrien arteko trivialpikean nola dagoen rankina.
Ikusi dugu rankina nola dagoen, bero-bero hortxe lehenengo postuan dagoen herria badakigu datozen asteetan aldatu egingo da mantendu, ikusiko dugu, baina orain bai lehiaketa egiteko ordua iritsi da. Ez dakit baina Elgetan erraz izango dugun, badakizue, kalera atera eta kri-kri, herritarrik ez dago, komertziorik aurkituko ote dugu, goazen komertzio baten bila eta ia bertan sartu eta produktua lortzen dugun, herritarrak lehian jartzeko, torri! Sekulako, zagiten du Elgeta, ui, arraindegi bat, ui, ze pena itxita, egongo ote da komertziorik irikita, jolasean segi beharko dugu guk ere. Agur, gero arte, bai. Jente gutxi, baina jatorra Elgetan. Baixo, zer moduz? Ondo, hemen etorri gara Elgetara, altura honetara eta gure lehiaketarako produktu bila gabiltza. Pentsatu dugu zerro beto, onaxe, goikotxe aratekira tortzea baino. Ikusten dugu hemen, denetako produktuak dauzkazuela, eta guk egiten dugu, lehiakidei produktu bat ematen diegu, bertako herrikoa, eta asmatu behar dute pixua. Uste duzu, odoloste bat eman ezkero, asmatuko dutela pixua? Bueno, nik uste behar. Uste duzu bai, bat ematek asmatu. Zeu ibilizara gainera, harria jasotzen eta ibilizara. Uste duzu, erresa izango dela asmatzea horren pixua? Bai, bai. Osamurra. Oso ondo, Elgetan argiak dira edo ez? Bai. Bai ez, orduan bixi-bixi biliko dira. Artu egingo dugu ba, horrelako odoloste bat, eta ia gure lehiakideek asmatzen duten pixua. Guk ez diogu esango zenba pixatzen duen. Horrelaxe, guk jaso dugu, ikusi dugu zenba pixatzen duen. Horrein lehiakidea falta behar zaigu, hemen Elgetan nuna aurkitu dezakegu jentea? Tabernan, igual. Tabernan, ez da, deno berdin ezaten diguzua. Azkenean, tabernan batera sartu behar izango dugu. Ezkerrik asko ba, hartu ingo dugu, eta bagoaz gure lehiaketa egitera. Hurren arte, ondo segi, agur! Goikotxe arategiari esker badaukagu odolostea herritarrekin lehian aritzeko eta Elgetako udalari esker baita 50 euroko bonua ere parte hartzaileen artean pixura gehien gerturatzen denak eskuratuko duena bertako komertzioetan gastatzeko. Zer falta zaigu? Oso ondo, lehiakideak eta parte hartzaileak. Ia Elgetan non hor ikusten dugun eta orain konturatu naizela. Non dago pixua? Bilatu egin beharko dut. Non dago? Zuek ikusten duzue? Horrez, beste aldean ere ez, hemen ez... Ah! Hantxe dago! Tatxan! Tatxan! Aber, hirugarrenean. Tatxan! Pixua badugu, bonua ere badugu, odoloste bai... Lehiakideak non daude, bat bita hiru, denok batera indarrekin. Tatxan! Ba... Niretzako? Bueno, bikote, hemen txedaukagu gaurkoan lehiaketako produktua odolostea. Asmatuko duzu ezen bat pixatzen duen? Ikusiko gu, abe. Ikusi, ez da? Baiet, ez da? Nork asmatuko du, zeuk? Ez... Oh, Maribel, zeuk asmatuko duzu? Bueno, nek hemen daukat odolostea. Zeurien bango izu lehenengo eta esan behar diguzu, hartu eskuan lasai. Zure uste ezen bat pixatzen duen? Pizto bat emango dizuet. 100 eta 300 gramo artean pixatzen. Abai, abai. Bai, gu pixatu dugu horretik. 100 da 20. 100 da 20. Bale, hemen txema nivel, zeuk hartu, zenbat zure ustez? 100 da 50. 100 da 50. Eta orain bioi esango banizue. Pixka bat beti gelditu zaretela, motz gelditu zaretela, gehiago pixatzen duela, zenbat esango zenukete? 180. 180, oso ondo. Zase? 200. Zuk 200. 200. Oso ondo. Ba, bat, bita, hiru, pixatu egingo dugu. Ia nor gerturatu den, pasatu gabe pixura. Zena, pixatzen du hortxe ikusi dugu. 225 bat edo. Bueno, ba, Maribel, zeu gerturatu zara gehiago pasatu gabe. Asmatu duzu, esan duzu berak asmatuko duela eta asmatu egin du, eh? Ba, Maribel, zeuri emango dizugu Antzuolako udalaren eskutik 50. Ui, barkatu, bai, Elgetan, hainbeste herritan gaudeian, ahaztu egiten, naiz. Elgetako udalaren eskutik 50 euro, bertako dendetan gastatzeko,
hortxe zeuretzako, eta zu ez ara eskutsi joango, gaurkoan bazkaltzeko afaltzeko nahi duzunentzako, hementxe Odolostea Goikotxea arategiaren eskutik. Zikote, eskerrik asko, eta segi umore horrekin Elgetako kalea kolorez jazten. Hau! Ikusi duzue pixu asmatu eta saria irabazi gurekin jolasean arituta, beti denek parte hartzaile guztiek irabazi egiten dute Elgetan lanean arituta bagoaz ondorengo herrira, zurera, ero zurera, non izango garen? Ba ez dizu eta aurreratuko, ongi entzun duzue bai zurera edo zurera bi gelditzen daizkigulako, Aramaio, eta Lintz Gatzaga, baina ez dizu dugu aurreratuko badakizue guri beti bezala ez ustean harrapatzea guretzen zaigula parte hartzailea eta herritarra. Arnaza falta zaigu ikusten duzue alturan gaudelako. Guztiz mareatuta lurrera erori aurretik, bagoaz hori bai gogoratu, entrenatzen joan zaitezketela goiena junto izatarian, bisibili atalean dauzkazuen galderekin eta trebenak errigorako saski berdea eskuratuko dugu. Arnaza falta zait, eta banoaz iztu bizion, urrengo herrira bitartean ondo izan agur.